Itzuli gara, hemen Wikin telebistarekin, zuekin, guztiekin, Wikin astea ospatzen ari gara, eta oraingo hontan gai desberdina jorratuko dugu. Zientzia eta fikzioa. Ze nolako erlazioa duen? ¿Qué relación tiene? La ciencia... Ze harreman daukate, zientziak eta fikzioak izan badute. Pentsatzen dugu ez, baina bai, badute erlaziorik. Eta horretaz hitz egingo dugu. Gaur, Wikin, TVn, eta berriz, esan nahi dut, ikusi nahi dugula nolako harremana daukaten pertsonak, gizakiek eta teknologiak, eta nola bilakatzen ari den pandemian zehar eta pandemiaren eraginez. Eta gure astearen leitmotiba da, ezin dugu etorkizuna aurreikusi, baina bai imaginatzera hurbildu. Eta horretarako gurekin Gisela Baños daukagu, fisikari teorikoa, Leipzigeko Unibertsitatean, baina urteak daramatza argitaletxeen munduan, lanean, testuak zuzentzen eta idazten, txostenak ere idazten ditu, eta argitaletxei eta idazlaia aholkuak ematen dizkie, zientzia fikzioa maite dut, azken urteak gure aztertzen eman ditu. Badu Twitcheko kanal bat oso interesgarria. Gisela Baños, egunon. Egunon, kaixo. Eta eskerrik asko guri daiari erantzuteagatik, Wikinen izenean. Eskerrik asko zuei, zuen gonbidapenagatik. Eta esan bezala, zientzia fikzioari ere tarte bat uzteagatik. Gero aipatuko dugu pixka bat nolako ezaguarriak dituen, baina pixka bat gauza friki bat balitz bezala, entretenimendurako bakarrik, eta nik frogatu nahi dut ez gauza asko atera daitezkeela literatura genero horretatik. Bai, zurekin planteatuko dugu, lasai eta patxada ederrean, hausnarketa batekin hasiko nahi, zure Twitterreko profilean, zure txio bat, irailean 26an, esan zenuen hausnarketa gehiago eta reakzio gutxiago behar ditugu. Zer esan nahi zenuen? Begira, badirudi beti egon behar dugula prest, epe laburrean, beti ere azken berritasunari adi, ondo pentsatu gabe zer egin eta nola. Eta zientzia fikzioak horretara, gonbidatzen gaitu pixka bat, eten bat egin, hausnarketa egitera, eta berro da eskapatzen zaizkizun, ñabardura batzuei arreta ipintzea. Egia da, zientzia fikzio mota bat guztiz kontrakoa dela, da, reakzionatu arazten zaituzte, baina beti ere hausnarketa bat dakar berarekin. Hau da, ez dago beste berritasun bat gain jartzen dena eta beste reakzio bat eskatzen dizuna etengabe zerbait egiteko. Zientzia fikzioa guztiz kontrakoa da. Munduari begiratzen dio, eta behar bada begiratu arreta gehiagorekin eta gero hausnartu. Hori da egiten duena, beraz, hori zen zentzua. Modu pausatuagoan bizi eta hausnartu. Bai, baina hori oso gutxi egiten dugu egunez egunekoan, ez? Arratoien lasterketa batean gabiltza, korrika eta korrika, gelditu gabe, hausnartu gabe. Galdetu nahi nizun, zer da zuretzat zientzia fikzioa, baina gutxi gora bera erantzun duzu, hausnarketarako espazio bat, titular bezala, ez? Edo larroburu bezala, ados zaude, bai? Bai, eta batez ere hausnarketa arrazionala egiteko, hau da, pixka bat ateratzeko, nik askotan ilustrazioaren espirituarekin lotzen dut. Arrazoiak gizaki bihurtzen gaitu, aukera ematen digu mundua ulertzeko eta interpretatzeko, eta zientzia fikzioak horretarako balio behar du. Hausnartzeko zer egiten gaituen pertsona, zer den pertsonen sorkuntza eta nolako eragina duen gugan. Nik ez dut ezagutzen gai bakar bat zientzia fikzioak ikutu ez duenik, gizakiarekin lotuta. Patxada, astearan leitmotiba, ezin dugu etorkizuna aurre ikusi, baina bai, imaginatzera hurbildu eta egunero eraikitzen hasi. Ados zaude? Bai, noski, etorkizuna aurre esatea oso zaila da. Hainbat aldagai daude, kontrolatu ezin dituzunak, baina bai, behar bada, orainetik ekin behar diozu gauzak inditzakezu
iritsi nahi duzun helburu horretara, etorkizun horretara iristeko. Gero, bide batetik edo bestetik joango zara, baina gaurtik bertatik hasi behar duzu egiten zerbait biharko egunean zerbait lortzeko. Pertsona batzuek hori lortzen dute momentu bakoitzean, J.G. Balan adibidez, baina oso pertsona bakanak dira. Idazle honek aurre iragarpen batzuk egin ditu, eta esaten duzu, gizon honek nola asmatu du, gertatu behar zen honekin. Segurazki nahi gabe, ustekabean. Behar da indizioak bilatuz, bakoitza bere burbuiloan, gure mundu txikian bizi gara denok, ordan hortik atera, burbuila horretatik atera, ikusi beste pertsona batzuk nola bizi diren, nola pentsatzen duten, eta hortik estrapolazioak atera. Hori egiten lortzen baduzu, behar da asmatu hitzakezu etorkizuneko bideak, baina nik uste dut momentu honetatik bertatik egin behar dela zerbait, eta ez aurre esaten edo iragartzen saiatu, hori zerbait pasiboa delako azken batean. Ez, hasi gaitezen etorkizuna eraikitzen, eta horretarako ekintzak egiten. Nek irakurri dizut esaten, nek etorkizunan sinesten dut. Gehiago, etorkizuna eraiki egiten dut. Bai, hori da gutxi bera ez, eta modu baikorra da esateko sinestu nahi dudala. Nik 50-50 urteak maite ditut, oso baikorrek, oso optimistak zirelako garai hartan. Eta nik sinestu nahi dut posible dela. Gizateriaren historia zoragarri bat aurkezten didalako. Hau da, bide horretatik balin bagoaz esan edo gizateriak baduela etorkizunik eta urrutira iritsiko dela. Baina ez balin badugu bide horretatik abiatzen, zer etorkizun geratzen zaigu. Horan, sinestu dezagun, izan gaitezen tekno-optimistak. Galdu aldugu gizartean baikortasun hori. Bai, zalantzarik gabe, 60ko hamarkadatik ona, batez ere lasterketa espazialetik aurrera jende asko konturatu zen etorkizuna, ez zela jendeari kontatzen zioten bezala. Garai hartan jendeak uste zuen berehala iritsiko ginela Martera, baina Sputnika bota zutenean, edo ilargirako lehen espedizioak iritsi zirenean, jendea hasi zen pentsatzen etorkizunari buruz daukaten ideia ez zetorrela bat benetakoarekin, eta horregatik askoz historio ilunagoak, hasi ziren lantzen, desberdintasunak, klima aldaketa, eta bar. Eta orduan zientzia fikzioan aldaketa bat egon zen, kolonizatzaileen eta irabazleen narratiba izatetik zapalduen kontakizunera pasatu zen. Eta nik uste dut jobera horrek jarraitu duela, cyberpunk daukazu, pixka bat testuinguru kapitalista berberean, eta gaurko egunera arte, ez gara, hain baikorrak ere, nolako etorkizuna beraz, ez? Baina realistak, ez? Ez da nire hurrengo galdera zotean oso futurista, baina, badago Humanoid History Twitter kontu bat, barrez hasi zela, ulertu guzen ondik noan, bai. Bitxia da, baina baditu gauza batzuk, benetan oso realistak edo galderak egin dizkizunak. Adibidez, badago argazki bat, Star Treken protagonistekin, pentsatzen dut Cape Canaveralen daudela, misioren batean, NASArekin, eta pentsatzen duzu, egunen batean zientzia fikzioa izango alda errealitate, iristen ari da, bai ala ez. Grazia egiten dit, ez, batzuetan jendeak esan dugu, hau, honek zientzia fikzioa dirudi, etorkizuna, eta estagitzen, beti ere etorkizunea begira, iraganean asmatu dugu eta pentsatzen genuen bezala orain gertatzen ari da. Ez, gauzak ez dira horrela. Star Treken begiratzen duzunan ez dira aurre ikuspen teknologikoak egiten. Baizik eta serie hori edo pelikula horiek edo fikzio hori sortu zen garaiari buruz edo gizarteari buruz hitz egiten ari da. Gizarte guztiz kolaboratibo bat,
aiteratzen da, non mundu guztia sartzen den, planeten federazio dago, dibertsitate ikaragarriarekin, espezia dimentsu mota ugarirekin, bakean, eta hori zerbait esaten ari zaizu gure garaiari buruz. Horren, ez da zientzia fikzioa realitatea bihurtzen dela, baizik eta zientzia fikzioa errealitatea dela. Nola, metaforak erabiliz. Azken batean zientzia fikzioa metafora bat da, zuk alienigena bat ipintzen duzu, edo espaziontzi bat, baina bizitzen ari zara momentuari buruz hitz egiten ari zara. Horren galdetzen diatenen, zientzia fikzioa errealitateari da bihurtzen? Ez, beti izan da errealitatea. Bueno, ikuspegi hori, orain arte, onartu behar dut, ez dut inoiz pentsatu, zientzia fikzioari buruz hitz egiteko orduan. Bestalde, ze harreman dago zure ustez zientzia fikzioaren eta zientziaren artean? Zientzia, ulertzen badugu ezagutza orokor bezala, eta ez fisika, kimika, matematika, baizik eta ezagutza bezala ulertuta, eta hor sartzen dira giza zientziak ere bai, zientzia fikzioaren arima da, alegia mundu erreala eta fikziozko mundua bereizten dituen elementua da. Argumentu hori, desberdintasun hori bi menduen artean beti arrazionala da. Fantasiatik bereizten duena horixe da zuzen ere. Historia mugitzen duen elementu magiko, naturaz gaindiko bat izaten da, baina zientzia fikzioan ez, elementu arrazional bat egon behar da beti ere. Eta zentzu horretan guztiz arrazionatuta daude, eta askotan atzelikadura bi zentzuetan doa, feedbacka bi norabidetan doa, zientziak laguntzen dio zientzia fikzioari, eta zientzia fikzioak ere laguntzen dio zientziari, iristeko bestela iritsi ezinekoak diren leku batzuetara, zuk dituzu zure metodoak eta horietara lotu behar zara, baina zientzia fikzio literatura da, ez da beharrezkoa metodo zientifiko bati jarraitzea. Beraz, imaginazioari tarte bat utzi aldiozu, gatazka errealetatik abiatu eta aruntzago joateko. Badago zure hausnarketa bat, asko gustatzen zaidana, eta da, askotan zientzia fikzioak, erantzunak, ematen dituela zientzia motz gelditzen den leku batzuetan. Hau da, zientzia fikzioak ez dugu emango azkenengo egia, baina gutxienez imaginatzen uzten digu, eta hori pauso bat, da. Bai, eta azkenik pentsatzen baldin baduzu, hori izan da beti, ez? Einsteinek bere erlatibitatearen teoria frogatu baino lehenago ezaltzen zientzia fikzioa egiten. Imaginatuz argiaren abiaduran bidaiatzen ari zala, edo esperimentu mental horiek ez altziren zientzia fikzioa, gero metodo zientifiko aplikatu eta teoria ezarri zuen arte. Oye, seguro que no soy el primero ni el último que te lo va a preguntar. Y no sé si te gusta, podemos hablar de profecías. Profeziei buruz ere hitz egin daiteke, iragarpen, profezia, zientzifikzioetan ikusten direnak, eta gero, begira, hemen hori ikusten hasi gara. Bai, hori jendeari asko gustatzen zaio, txarla bat, mintzaldi bat ematen dudanean, mundu guztiari gustatzen zaio. Zer aurre iragarri zuen zientzifikzioak, innovazioan, nola asmatzen zuten, hori galdetzen dizute, eta nik beti esaten dut, kasualitatez, txiripaz, hau da ez zuten asmatu nahi, baina asmatu zuten. Karri ditut adibide batzuk, jendeak eskatzen dituenak, bai? Yo te voy a poner uno que te lo he copiado. Nik hau kopiatu egin dizut, elkarrizketa prestatzen izanean. Bizitza bikoitzaren konparazioa edo smartphonearena. Nik ez daukat txip bat buruan, baina smartphone bat bai. Eta bizitza da, ez da? Niretzat, klik batean hemen daukat, bai. Smartphonearen kasuan, ja ondo horatzen naizen, Heinleinera egingo nuke atzera 40ko hamarkadan, ez da? Bai, telefono finkoak ere erabiltzen zituen beste eleberri batzuetan, baina planteatu zuen dagoeneko. Erlatibitatea hitz egiten genuen. Mitchellek aipatu zuen abiadura erlatiboen gaia, ez? Eta nola lortu abiadura infinituetara iristea. Maxwellen legeak, pixkat kontra jartzen zituenak, eta bere errelato batean aipatzen du
Pixkanaka ulertu jazu, ondo ulertzeko nik, Ia ze abiadura zari garen, Ia ze planteatzen zuten. Imaginatu, geltoki bateko nasa batean zaudena. Bata nasa horretan dago, eta bestea dago tren barruan. Trenean dagoena, biak geldiri baldin badaude, biak geldi daude, ez dago historiari. Baina, imaginatu, tren hori martxan jartzen dela. Zarduan, ze abiadura dauka nasan dagoen horrek, ez da? Trenaren abiadura, ez da? Bera geldiri baldin badago. Horrein pentsatu, trenean doan pertsona hori oinez hasten dela, eta orduan, nasan geratu den horrek ikusiko luke trenaren abiadura, gehi oinez dijoan pertsonaren abiadura, ez da? Gauza bat, bestearen barruan sartzen baldin baduzu, eta danak mugiz hasten baldin badira, orduan geldi dagoen horrek batuketa egingo du, abiaduren batuketa hori. Hori estropolatzen baldin baduzu, tren bat, beste baten gainean eta bar, iritz zintezke abiadura infinito batera, baina Einsteinek errelatibitateak dio hori ez dela posible, ez da? Badago narrazio bat non abiadura erlatiboaz hitz egiten duena. 1874ko narrazio batez ari zara. Zenbat urte dira horiek? Erlatibitatearen erlatibitatea baino 35 urte lehenago, ez? Berak etzun esan muga bat zegoenik, baina bai, planteamendua hortxe zegoen, Gero, fonotelefoto, Julio Vernerena, 1898, bideo konferentzia bada, ez da, gu egiten ari garen hau. Julio Vernek noiz egiten zuen hori? 1889an. Tira. Bitxia da. Kreditu txartelak, zertan? 1898an existitzen zirela, zientzia fikzioan. Eduard Bellamik irudikatu zituen, atzera begira lan hartan, ez gaur ulertzen dugun modukoa, baina zan horrelako txartel kartila moduko bat, eta trukean erabiltzen zirenak, noski, zientzia fikzioan gauzak ez dira xehetasunez azaltzen, ez? Pixkat ikuspegia, ez lehen azaldu duzuna, nola ikusten duzun, gero errealitate bihurtuko den hori, ez berdin, baina espiritu berarekin, ez dakit ondo azaltzen ari naizen. Hori da, ideia. Ze gehiago, bomba atomikoa. 1914an benetakoa. Radarra 1925an. Asimovena 1940ko hamarkadan Big Dataren antza duena. Dysonen esferak 1960an. Baina, 1937an aipatzen da, ez da, egitura bat, izarren energia atzemateko, hori eleberri batean agertu zen. Galdetuko dizut, hainbeste aurrerapen, teknologiaren ikuspegitik hainbeste aurrerapen bizi dugu, eta profezia horiek azkartu egingo dituzte, beraz, aurrerapenek? Teknologien aurrerapenak gertatzen dira maila kuantitatiboan. Eta hor azkar ari gara aurrera egiten, berritasun asko dago, bestek pentsatu zuten gauza asko errealitatera ekartzen ari gara, ez duela, 100 urte imaginatzen zuten, irudikatzen zuten, etorkizun hura da gaur bizitzen ari garen hori, baina behar bada alde kualitatibotik aurrerapenak behar ditugu. Esponentziala da, egia da aurrerapen teknologikoa, prozesadore azkarragoak edo kamera hobeak hori guztia, baina maila kualitatiboan ez da ia zer aldatu azken urteotan. Gauzak hobetzen ari gara, baina ezagutzen ditugun gauza horiek. Eta beldurtu egiten zaitu aurrerapen kuantitatibo eta ez kualitatibo horrek? Ez, beldurtu ez, baina pixka bat itxaropena eren porrota ekartzen dit, ez da? Zer gertatzen ari da, ez? Ez irudikatzeko, gauza berriak ez irudikatzeko, gauzak nola hobetu bai pensatzen dugu, ezta? Baina fizikan ez da halako aldaketarik egon, behar bada bai biologian, baina fizikan, hori da nire alorra, azken iraultza duela
100 urte gertatu zen relativitatearekin eta fisika kuantikoarekin, bai? Gauzak hobetu ditugu, baina ideiak ez dira aldatu. Beste era batera galdetuko dizut. Ze hau ere irakurri dizut. Pandemia definitu duzu Taleben zizne beltza gisa. Zertan amaitu da edo zertan amaituko da zure ikuspuntetik? Jende asko abisatzen zetorren, ez da, 2002tik ona, SARS CoV-aren lehenbiziko epidemiarekin, edo ordutik Bill Gates bezalakoak abisatzen ari ziren, ez? Esaten ari ziren, aurreikusten ari ziren, horrelako zerbait gertatzea zela, baina hala ere ez ustean harrapatu gaitu. Tarrigarria da, ez da? Ze horretarako zeuden protokoloak eta oso ondo genekien nola egin behar zitzaien aurre. Zer erakutsi digu? Ze lehentasun izango ditugu. Zer salbatu behar ziren bizitzak edo ekonomia? Hori, pandemian ikusi den hori, eta azkenean biak salbatzeko moduko aurkitu dira, gauza bera gertatuko da klima aldaketarekin, edo bestelako edozein krisirekin, etorriko den krisiekin. Prest gaude gure erosotasunari uko egiteko, bizitza salbatzeko, edo ez zaio ajola populazioaren parte bat sakrifikatzea, daukagun bizimodu horri heltzeko, hoi da, irakasgaia eta oso gogorra da, ez da? Zer izateke zuretzat etorkizunera itzultzea bide batez? Irudikatzen genituen etorkizun horietara itzultzea, baikortasunera, 1920 urteko baikortasunera, gizateria urrutira helduko zen etorkizun horietara itzultzea. Ez orain erakusten dizkiguten horietara, ez dago etorkizunik, hori da topikoa, ez dago etorkizunik eta ez saiatu. Nik uste dute, gustatuko litzaidakela lehengo etorkizun horietara, baikor jokatzera, posible dela itzultzea gustatuko litzaidake, burua irikitzea gustatuko litzaidake berriz ere, gizateriak tresna guztiak dauzka lortu ahal izateko. Beraz, etorkizuna itzuli baino, behar bada lehen iraganera itzuli berko izateken, edo iraganeko etorkizuna itzultzea, horrelako zerbait. Horretarako divergentea izan behar da, eta uste dut hortan zu adibide ona zarela. Zer da divergentea izatea ezberdina, bestelakoa, besteen ideia eta joera sozial, kultural edo ekonomikoekin batez etortzeko joera duena, zuri irakurri dizut hau ere, horrek lagun dizaguke hitz egin duzun iragan edo etorkizun horretara bueltatzen lagun dizaguke baikorrago izaten, neurri batean zenbat eta gehiago ireki zure ikuspegia, aukera askoz gehiago izango dituzu. Beraz, irtenbide ezberdinak bilatuko dituzu. Bi aukera besterik ez badituzu, A edo B, eta beti A edo B aukeratu behar baldin baduzu, beste baten aukeratu beharko duzu. Baina milioika aukera baldin badituzu, nahiz gero eta zailagoa den, beti aurkituko duzu bakarren bate inori bururatu ez zaiena. Pentsamendu divergentea oso modan dago, eta erabat ezberdina izan behar dut, arautik kanpo geratuko dena eta baina kontu zibili behar dugu horrekin, ez? Richard Feynman aipatuko dizut. Bai, aipatu iazu, aipatu. Berak esaten zuen, burua zabalik euki behar dugula, baina ez da ere garuna lurrera erortzeko moduan, ez da? Eta nik uste dute errealitatean errotutago behar alegia, pertsamentu divergentea, baina noski ez erabat alienatuta eta erabat deskonektatuta munduan gertatzen ari den horren aurrean. Zientzia fikzioak horretan laguntzen dizu. Zure mundutik ateratzen zaizu, baino erabat eserratu gabe. Aliegenei buruz hitz egiten dizutenean, esaten ari zaizu nola tratatu besteak ea zure gizaki pesamentu horretatik joan zaitezken, ez da? Marte tarrak ez da, ze gauza berezia edo ezberdina. Baina gauza bat ditzateke, Marte tarrei buruz pentsatzea, ez dakit Mars ataken bezala, edota errealitatetik egitea. Divergentea, zientzia fikzioa lagunduko dizu bide horretan, baina garuna lurrera erortzea ez.
Nik esan nahi nun, divergente izatea, adibidez, narratzeko edo gauza kontatzeko modu ezberdinak aurkitzea. Horretaz hitz egingo dugu orain, eta Twitch kanala, lehen aipatu duena izan daiteke adibide bat, ezta? Alegia, hitz egin dugun hontaz hitz egiten jarrai dezakegu, baina modu ezberdin batean egin, modu berean edo modu ezberdinan narratiba aldatzea lagundu dezake, ez esango diazuzu, kanala zeurea baita. Bai, Twitch bere horretan da gainera adibide bat, zelen liburuetan ikusten genuen hau, entzeguetan, liburuetan, ikasgelan, baina orain mundu virtualera eraman dugu, beste formatu batera, Twitchera, pertsona bat hizketan ari da, baina beste batzuekin elkarrera ginean. Eta, bueno, horre komunikatzeko modua erabat aldatu dugu, gaietara hurbiltzeko modua erabat aldatu dugu. Zergatik jarri nun abian kanal hori? Hori faltan hartzen nuelako, divulgazioan bazirudien ez zela zientzia fikzioa gehiagik erabiltzen gauzak azaltzeko, gaiak azaltzeko, eta zientzia fikzioan ez zan zientzia erabiltzen ari literatura erabiltzen zen, baina bi gauzak enituen aurkitzen. Eta nik uste dut zubi ederra dala zientzia eta humanitateak uztartzea, ze gauzak modu ezberdinan egiteko aukera ematen dute. Ez da ezer berria, ezberdina da, baina denbora asko daramate hori egiten. Gisela, baina egia da, gero eta komunitate gehiago dagoela. Gero eta jende gehiago eskatzen du hori. Ez dakit eskatzea den hitza, baina interesa sortzen dio, ezta? Eta behar da, zuk azaltzeko moduak gehiago erakartzen du jendea. Konturatzen ari naizena da, kanaletik pasatzen den jendea, edo zientzia fikzio ezagutzen ez duen jendeak, bapatean esaten duela, jo, nik uste nuen, zientzia fikzioa beste zerbait zela. Bai, robotak, espaziontziak eta bat hori niri ere gertatu izan zait, ezta? Bai, hasieran aitortu dizut, ezta? Bide batez gero behar bada kargu hartuko diate, baina kanaletik pasatzeko hitzordu bat emango diguzue, bai, astearte eta ostegunetan zientziaz hitz egin dugu, Feynmanen fisika oinarren riskoa egiten dugu asteartetan, gaueko 9etan, eta ostegunetan zientzia eroagoa, barien teoria, eta horrako gauzak, eta igandetan, arratsaldeko 6:00 zientzia fikzioa hitz egiten dugu. Distopiak tokatzen ziren, igandean, gai ezberdinak ukitzen ditugu, adimen artifiziala aipatzen dugu, eta hemen bai komunikazio bi norabidekoa da. Eta askotan nik gai bat eramaten dut, baina gero bestelako ideiak eta ikuspegiak botatzen dituzte, eta ordu nik esaten dut, hori enun pentsatu. Hori da komunitatea, ezta? Hori da berritzea, ezta? Batera berritzea. Aipatuko dugu kanala? Gero kargu hartuko diate, baina non ikusa itzakegu? Hisbanos, einea ezin dut erabili, eta sare guztietan, hisbanos. Bide batez, Gisela, bada emakume gehiago gai honetan lan egiten duena? Emakume gehiago daukagu interesa dutenak zientzia fikzioaren munduan eta zientziarekin daukan harreman horretan? Bai, hasieratik igotzen ditut. Zientzia fikzioaren ametako bat, hemen ez da bai da bat dago, baina zientzia fikzioaren 1600 urtean Keplerrekin kokatzen dut, ez? Baina Mary Shelley izan zen 19. urtean sortzaileetako bat, ez da hor aldaketa une bat ekarri zuen. Nik aurrerago lehenago kokatuko nuke, baina gero emakume asko zeuden El Imperio kontratakaren gidoia lehenbiziko zirriborro emakume batena da, Osea, hor emakumeak baziren idazten zutenak. Eta azken garaiotan, mugimendu asko egon da, emakume asko zientzia fikzio egiten ari da, baina alde sozialetik, aldarrikatzailetik. Maila zientifikoan, liteke gutxiago izatea zientzia fikzio gogorra edo zorrotza erabiltzen duena. Ziberpunken erregina izan genuen patadigan,
adibidez, baina zientzia fikzioa bere horretan egiten dutenak, bueno, ez dakit, behar bada gutxiago erakatzen gaitu, edo besterik gabe gutxiago kaleratzen dugu, ez da, baina maila sozialean badago, emakumeek idatzitako zientzia fikzioaren aldaketa bat, ez? Iraultza bat, bueno, hori ere azpimarratu behar da. Bukatzeko bi galdera, bati erantzun diozu ez. Cyberpunk, 80ko hamarkadetakoa. Eta pandemia, 2020koa ze genero karriko du horrek. Animatuko zara? Hori horrek ikusten? Behar bada norbaitek akabatu egingo, baina nik uste dute pandemiak berak ez duela ekarriko. Baina egungo testu inguruak, zeinaren barruan pandemia bate gonden eta jabardura batzuek azalatu dituen, horrek bai zientzia fikzio mota berri bat ekartzen ari da. Ez oso baikorra, ez da? Aurreko oso zientifikoa zen, konkistatzaileena eta hori, New Wavekoa oso aldarrikatzailea izan zen, oso soziala, gero Cyberpunk iritsi zen, eta hor, gaiztoak zeuden, danarekin hautsi nahi zutenak, gara industrial batetik zetozenak eta bar. Gero beste tarte nahiko gogorra izan zena, baina esango nuke azken urteotan zientzia fikzioa bera etortzen ari dela. Cyberpunken ondorioz batez ere topiko batekin geratu ginela, dekoratuarekin, alienak, robotak eta denbora barruko bidaiak eta bar, baina ez genuen atzean zegoen hori erreparratu. Eta horregatikan zientzia fikzioa, batzuetan gelditzen da klitxe horietan, topiko horietan besterik gabe, baina gero behar bada historiak atzean daudenak, sakonekoak atzera uzten ari gara. Eta horiek zerbait erakutsi ziguten. Margaret Atwood, Vincent Yu, Richard Morgan, uste dute, horiek guztiak oso ondo ari direla, baina uste dute gaur egun egiten den zientzia fikzioa oso axalekoa dela, oso dekaratuzkoa, ez? Sare sozialetan ikusten duguna, ez? Ematea zerbait badagoela, baino ez benetan horregotea, ez da? Uste dute pixkat horretan geratzen ari dela, ez? Zientzia fikzioaren itxura izatea, baina benetan ez izatea, eta norbaitak akabatuko nago izateagatik, baina, nire iruditzen zait oso esaldi ona dela. Azken galdera bat. Zientzia fikzioa sustatuko dugu zientziarekin daukan lotura zer mezu emango zenioke Donostia sustapenari, ez? 8 urte daramatzagu wikin hauek antolatzen, eta horrek eszenatokia ematen digu osnaketarako, eztabaidarako, beti ere berrikuntzaren inguruan eta tokian. Ze aztarna emango zenizkioke? Ze burret? Nik beti esaten dut zientzia fikzioan gai guztiak ukitu dituela. Ideia bat sortzen zaizunean, zoaz, jo ezazu zientzia fikzioari eta ziurrenik horregongo da eta lan asko aurreztuko dizu. Lehenago ukituta dagoelako. Beste abantaila bat ere badu zientzia fikzioak. Mary Poppinsek esan zuen bezala, ez? Aixukre koxkorra botika hartzeko, ez da? Zientzia fikzioa oso tresna, garrantzitsua dela, hori Txinan ikusi dute, zertarako zientzia modu atsegin batean hurbiltzeko. Gauzen berri, gauzak aurkitzeko, ikertzeko, eta hori erakusten baldin baduzu, jende, prestatuago izango duzu, fisika adibidez. Ekuazioen bidez irakasten baldin baduzu, satelite baten orbita kalkulatu behar dut, ez daukat gorik hori egiteko, edo espazientzi bat martera eramateko. Hori, hortarako ez daukazu gogorik, baina behar bada horrek izateari zer ekarriko dion azaltzaren azten baldin bazea, behar bada erakargarriago izango zaizu. Alde batetikan, hemeroteka moduan erabiltzea, zientzia fikzioa, benetan ziurtatzeko zure ideiak onak diela, gauza eroak ere badira, Ideia mintegi moduan erabiliko dugu? Bai, horrelako zerbait. Baina bestalde, esan dudan bezala, xukre koxkor hori bezala, ez zientziara hurbiltzeko ezain modu lehorrean, ez? Sorkuntzaren ikuspegitik, horixe. Gisela baino, ez dizuten gora gehiago hartuko, plazera handia izan da, zurekin hitz egitea, eta niri behintzat, eta seguru ikusle askori ere, beste ikuspegi bat eman diguzula, ez? Ikuspegi ezberdina zientzia fikzioaren aurrean. Mila esker gure deiari erantzuteagatikan. Ez, mila esker zuei. Benetan, espero dute ekarpen bat egin alizatea,
behar badain ezaguna ez dena, adibidez, ze izan daitekeen zientzia fikzioa. Gutxienez, espero dut, elkarrizketa ikusi duzuen, pixka bat jakin mina sortu izana, ezta? Eta behar bada, eleberriren batera hurbildu eta ikusteko ados dagoen, alez, eta bestela kanaletik pasatu eta esan, ez da mailatuko dugu. Lisbon, venga, trafikoa eramango diogu zure kanal horri, Gisela, mila esker. Eskerrik asko. Gisela Bañosekin egon gara hizketan, Wikin telebistaren beste ekimen berri batekin, zientzia eta fikzioa zen olako erlazioa duten. Hemen uzten dugu Giselaren elkarrizketa, baina gu jarretuko dugu, baditugu beste gai eta beste protagonista. Hemen, Wikin telebistan. Beste bat arte, aio!